hartu, arnasa eta lekuak. Eta hau esan ondoren, esan dezagun gaurko jaialdia benetan ezoikoa dela. Bai, kanibalismo galaktikoa bat. Eta zer da pixel bat? Pixel bat karratu txiki bat besteik ez da. Nola irakatsi kimika kuantikoa izutu gabe. Beraz egiazki nahiko hizkuntzarekin oso azaleko harremana du eine letra. Baina agian asmakizun bat jarri didazue gaitzak.